Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 5 osteguna da eta 2 elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Mintxo Astiz, Lab sindikatuko kidea eta suhiltzailea, atzo Lab Nafarroak kaleratu zuen prentsaorar bat non eskatzen zuten Nafarroako suhiltzaile azterketak euskaraz egiteko aukera izatea. Bihar urriaren 6an egine dute suhiltzaile kabo izateko azterketa eta horren harira Lab sindikatuak antolatu du elkarretaratze bat 10:00 Kordobian. Eta bestetik Inigo Oreiarekin hitz eginen dugu, Andramari ikastolako zuzendariarekin. Igande honetan Etxarri Arana zen, Nafarro oineza izanen da, eta haien urduritasuna nabaritzeko eta azken kontuak hitz egiteko berarekin hitz eginen dugu. Beraz, elkarrizketa hauek baino lehen, beti bezala goazen betiko dukiekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1908an Bulgariak independentzia lortu zuen, 14. mendetik Otomandar Inperioko zati izan ostean. Urte batzuk geroago, 1933an Alemanian alderdi naziak prentsaren gaineko kontrol osoa hartu zuten. Egun berean, baina 1934an Asturiasko iraultza hasi zen. Eta bukatzeko 1962an Londresen, Erresuma Batuan, The Beatles bandak bere lehen singela Love Me Do editatu zuen. Zerrendetan 17. posturaino iristea lortuko zuen, eta talde britainiarraren arrakastaren hasiera izango zen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostegunean, ipuin kontaketa, zuhaitzek dena dakite. Virginia Albirak zuhaitzek dena dakite ipuin kontaketa eskainiko du Uharteko liburutegi publikoan, arratsaldeko 5:00. Ipuin kontaketa bideak. Bideak ipuinaren kontaketa egingo dute arratsaldeko 6:30 Lezkairuko Marabillas Lamberto plazan. Nio komikiaren aurkezpena. Nio komikia aurkeztuko dute Miren Artetxe, Eli Pagola eta Maitane Gartziandia egileek. Solasaldi ilustratua eskainiko dute Irati Majuelo gidari. Laban arratsaldeko 7:00. Ostiralean bideak dokumentala eta solasaldia. Bideak Aritz Gamboa Artzainak egindako ikusentzunezkoa eta solasaldia eskainiko dute. Arratsaldeko 7:00 Arangurengo udaletxeko erabileran hitzeko gelan. Doako sarrera edukiera bete arte. Larun batean Marisolasak bazterretan. Marisolasak bazterretan LGTBIQ+ jaurdunaldia egingo dute urriaren 7an Iruñean Kondestable jauregian. Goizeko 10:00 hasiko dira egitarauarekin webgunean kontsultatu dezakezutena. Esan Erran irratiaren 25. urteurrena. Esan Erran irratiaren 25. urteurrena ospatzeko bertso saio musikatua antolatu dute. Maialen Lujanbio, Nerea Ibarzabal eta Julio Soto izango dira bertan. Gari Otamendi eta Ixa Karruti musikari eta Inigo Ibarra gai jartzaile. Eguerdiko 12:00 Santurbeko Baselizan Gaskuen. Tailerra, familiendako lantegiak, sormen lantegiak familiartean. Tailerra Iturramako Zibiboxean goizeko 11:00 ordu batetara. Mariokerrak nola esan izan boiera euskaraz liburuaren aurkezpena. Mariokerrak nola esan izan boiera euskaraz liburuaren aurkezpen eta solasaldia eskainiko dute. Kepa Jekorak aurkeztuko du eta Amaia Alvarez eta June Fernandez izango dira bertan hizketan. Arratsaldeko 5:00 Laban. Aurrendako antzerkia, aurre eta familiendako antzerkia, Gure Oio, Mari Motroio eta Txokolatezko Etxetxoa. Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30. Roten 13 bira amaierako kontzertua. 2 urte pasa dira taldeak aurrera diskoa atera zuenetik, eta aurretik aurrera hainbat hilabeteko su-etena egingo dute. Hala ere, burkide guztioi gonbitea zabaltzen dizuegu azken baioneta karga honetara etortzeko. La Inquisición eta Day Drinker taldeak ere bertan izango dira. Garesaretoan arratsaldeko 8:00. Basotik itsasora 2.0. Basotik itsasora dantzaz konpainiaren produkzio lana da. Dantza eta Beñat Gerekaren ikusentzunezko produkzioa uztartzen ditu ikuskizunak. Senda berri zikloaren barne Zangozako Carmen Auditorioan arratsaldeko 8:00. Sarrerak 8 euro eta gazte txartelarekin 5 euro. Igandean Nafarroa Oinez 2023. Etxarri Aranatzen ospatuko da Nafarroa Oinez eta hauxe da egitaraua. Kontzertuen artean The Potters, Tricky Teens, DJ Bull, Alarma Morea, Tricky Dance, Alerta Gorria, Nafarroa 1512 eta Gozategi.
Arrainak bihotzean antzezlana. Marmar Teatro taldearen eskutik Arrainak bihotzean antzezlana taularatuko dute. Arratsaldeko 6etan Antsoaingo antzokian eta sarrerak 4 eurotara. 130 gamaza da emanaldia. Labriteko frontoian goizeko 12etatik aurrera. Aurten la gamazada gertaera historikoaren 130. urteurrena ospatzen da. Gamaza ministroak Nafarroako zerga araubidea zabaltzeko asmoaren aurkako herri iraultza izan zen. Basotik itsasora 2.0. Basotik itsasora dantzaz konpainiaren produkzio lana da. Dantza eta beinat gerekaren ikusentzunezko produkzioa uztartzen ditu ikuskizunak. Sendaberri zikloaren barne, Berrioplanoko Maria de Maeztu kulturetxean arratsaldeko 7etan. Sarrerak aldez aurretik 5 eurotara eta txarteldegian 6 eurotara. Itsasbehera antzezlana. Agertokian 2 aktore. 2 gizabanako beraiek eraikitako mundu batean bizi dira. Unibertsoak planik ez duela sinetsita, egotea erabakitzen dute. Ondo eta elkarrekin egonean. Bizitza konplexua dela sentitzen dute, ez duela merezi borrokatzea eta aldi berean, burdinazko borondatearekin bizitzeko beharra dute. Arratsaldeko 7etan Leitzako herri aretoan. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarrek epe finkoko 760 milioi euro jarri dituzte 3 hilabetetan. Tipoen gorakadak berresten du gordailuak aurreztaileek estimatutako tresna direla. Rural Kutxa, Laboral Kutxa eta CaixaBank 2%tik gora ordaintzen hasi dira. Banka digitala 3%tik gorakoa da. Bean, UNEDek 50 urte bete ditu eta bere bokazio sozialaz harro dago. Eskuinean batetik Euskal Fantasia Durangoko azokan. Bestetik Atxagak liburu berria atera du. Jarraian 2030ko mundiala Espainian, Portugalen eta Marokon. Uruguaien, Argentinan eta Paraguaien ere partidak jokatuko dira. Argazki nagusian Josu Mendinueta, Izaskun Errazkin, Inigo Oreia, Maider Antza eta Josu Reparaz. Titularrean, Etxarrik Nafarroa oinezera joateko deia egiten du. Ibilbidea 3 gunetan banatuta dago, eta app batek eskainiko du programa. Eskuineko albistetan batetik, TSJNek baliogabetu egiten du adingabeek eizarako armak erabiltzeko duten muga. Bestetik, Txibitek aurreratu du laster onartuko dituztela hizkuntza planak. Jarraian, Volkswagenek txanda kontratua eta soberakinarentzako baja pizgarriak proposatu ditu. Beste berrian, Arcelorren aldi baterako lan erregulazioak Lesakako eta Legasako lantegiei eragiten die urte amaierar arte. Bukatzeko, UPNek Amor eman du eta San Jorgeko biribilgunerako ideia lehiaketa onartu du. Diario de Navarrako titularrean, Foru Gobernuak 8 milioi ordainduko dizkie bere funtzionarioei KPI-aren igoeraren aurka. Ordainketa azaroan egingo da, eta uneko 0,5ko soldata igoera dakar. Argazki nagusian, Espainia, Portugal eta Marokoko zaletasunen 3 irudi aurreko hitzorduetan. Tituluan, Espainiak hartuko du 2030ko munduko txapelketa. Portugal eta Marokorekin batera aurkeztutako hautagaitzak FIFA konbentzitzen du, eta sadarrek azpiegoitza izatea erabakitzen du. Eskuinean batetik Jose Luis Arasti ekonomia kontseilariak dioenez, enpresak ez dira Nafarroan kokatzen zerga pentsioko puntu bat edo gutxiago dutelako. Bestetik, ERTE eta borondatezko irteerak Volkswagenen plantillako soberakinerako. Bukatzeko, UNED Iruñak 6.700 ikasle ditu bere 50. urteurrenean. Garako titular nagusian, EH Bilduk ereduei buruzko interpretazio bakarra eskatu die EAJari eta PSEri. EH Bilduk hezkuntza legeari azken minutuan aurkeztu zioten hizkuntza ereduei buruzko zuzenketaren bertsio bakarra bateratua eta osoa emateko eskatu zien atzo EAJari eta PSEri. Batzuen eta besteen interpretazioak antagonikoak direla uste baitu. Argazki nagusian, Labaien kontratatzea, legezko eta etikoa Bildarrarentzat. Jokin Bildarratz, Lakuako hezkuntza sailburuak Joanes Labaien abokatuaren kontratazioa defendatu zuen atzo Gasteizko legebiltzarreko agerraldian. Ezkerrean, Iñaki Gainaren erreportajea. Izenburuan, Goldmanen heriotza, BV-ren arrastoaren atzean. Politikan Maria Txibite lehendakariak ohartarazi du PSN nazkatuta dagoela Kristina Ibarrola Iruñeko alkatearekin.
Behan, batetik, gure soldata izan ezik, igotzen da dena, aldarri egiten dute Bizkaiko ostalaritzako grebalariek. Bestetik, paradisuaren kanpoko aldeak, Bernardo Atxagaren ekarpen berria euskal literaturari. Berrian, titularrean, Europar Batasunak neurri zorrotzagoak adostu ditu, migrazio krisiei aurre egiteko. Erabakiak aurrera ginez gero, estatuek aukera izango dute asiloa lortu ez duten migratzaileen atxiloaldia luzatzeko. GKek salatu dute neurriak eskala handiagoko krisi bat eragin dezakeela. Argazki nagusian Durangoko azoka, 58. aldiko leloa eta kartela aurkeztu zituzten atzo Landako gunean. Titularrean, fantasiaz betetako 58. aldia. Abenduaren 6tik 10 egingo dute aurtengo Durangoko azoka. Fantasia da lelopean. Simon Agirre artistak sortu du kartela. Ezkerrean, hegazti uhaltzaileen lehen atlas modernoa. Argazki txikian, ostalaritzako greba. Astelenean bilduko dira patronalarekin. Alboan, hizkuntza ereduen auzian gidoi aldaketa bat egon dela salatu du EH Bilduk. Bukatzeko, petrolio ekoizpenaren murrizketari eutxiko dio LPEE Plus taldeak. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian aurreskolak duintzeko eskatu diete hezitzaileek hezkuntza kontseilariari. 0 eta 3 urte arteko haurrak hartzen dituzten aurreskolek ikasleen ratioen jaitsiera eskatzen ari zaizkio hezkuntza departamentuari. Ziklo hori duintzeko baliabideak falta zaizkiela salatzen ari dira. Hezitzaile gehiago behar dituzte eta lan baldintza hobeak. Beste berrian, Eli Pagolaren hitzak. Asko gelditzen zaigu burutan dugun bertsolariaren irudia aldatzeko. Miren Artetxe eta Eli Pagola bertsolarien testuekin eta Maitane Gartziandiaren irudiekin osatutako Nio komikia larunbat honetan aurkeztuko da Laban 7etan. Bukatzeko musika eta umorea uztartzen dituen bideopodcasta Euskal Herria Irratian. Jon Celestinok eta Amets Aznarezek gidatuko dute saioa. Iruñerriko musika eszena barrutik eta ederki ezagutzen dute biok. Haien hitzetan, axola ez zaizkigun 11 gai jorratuko dituzte. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun. Gaur giro eguzkitsua eta temperaturaren igoera. Igoera, batik bat, barnealdean nabarituko da, non maksimoak 30 gradu ingurukoak izango diren. Kostaldean balio aktuenak 25 eta 27 gradu ingurukoak izan daitezke. Oskarbi egongo da ia egun osoan, goi-hodei xurizka batzuekin. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da goizean eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du Kantauri Isurialdean. Ostiralean udabeteko giroa, Lanbro eta lainoarekin hasiko dugu eguna. Gero, giro iguzkitsua gailenduko den arren. Temperaturak 30 graduak gaindituko dira barnealdeko leku askotan. Kostaldean balio altuenak 27-28 gradu ingurukoak izango dira. Hegoaldeko haize ahula ibiliko da, eta eguerditik aurrera brisa. Arratsaldean baliteke itsasoan lainoa sortzea eta itsasertzea ere sartzea. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Mintxo Astizekin gaude, Lab sindikatuko kidearekin eta suhiltzailearekin, arratsaldeon. Bai, atxaldeon. Ongi etorri. Asko. Atzo Lab Nafarroak prentsaohar bat kaleratu zuen, non Nafarroako suhiltzaileen azterketak euskaraz egin ahal izateko aldarrikatzeko, ez? Eta urriaren 6an bihar bertan eginen dute Nafarroako suhiltzaileek hau izateko azterketa teorikoa gaztelaniaz. Eta horren harira, ostiral honetan ere, Labeko suhiltzaileen sail sindikalak elkarretaratze bat eginen du Kordobilan 10 suhiltzaile parkearen ondoan. Beraz, azterketaren egun berdinean ez eginen duzu elkarretaratzea, zergatik? Bai, berez dana hasi zen, azkeneko suhiltzailetako oposaketetan, Labeko kide batzuk egin genuen, aurkeztu genuen helegite bat zuzendaritzari, ea zergatik ez zituzten egiten azterketa horiek elebidunez, hau da, euskaraz eta erderaz, ez ziguten ez da erantzun. Eta hori pasatu zen duela 6 hilabete. Duela 2 hilabete berriro atera zuten beste oposaketa hau izateko, osea, suhiltzailea garenen artean promozionatzeko, igotzeko zera postutik
eta ja egin genuen elegite bera, baino ja laben izenean, ja abokatuaren sinadurarekin, ja zerbait formalagoa. Erantzuna izan da bera, isiltasuna. Orduan ikusi dugu, bihar bertan dela azterketa, lehendabiziko azterketa teorikoa dana, elkartzekoan parean egingo dugu zera konzentra bat bomberotako parkean, Kordobilan, pues horrela ikusiko gaituzte. Zer nahi dugun, zer aldarrikatzen dugun azkenean, da gure eskubide bat, eta baita ere pentsatzen dugu, Nafarroko gizartearen zera eskubide bat, ez? Dana, euskeraz bizitzeko beste zera bat, bai. Batero egiten dituzte azterketak. Egia esan, gaur bertan atera da beste konbokatorioa bat, sarjendun artean direnak promozionatzeko subofizialara, osea, beste lanpostu batera, ja kompetentzia gehiagoekin, ardura gehiagorekin, eta egingo dugu gauza bera. Orduan, hau izango da, nolabait, duela 6 hilabete hasi ginen, batez ere ikusita erkidegoan egiten dutela, suitzaiek egiten dutela zera azterketa horiek elebidunez. Osea, azkenean da itzultzaile bati pasatzea zera, tekstua, eta besterik gabe. Osea, ez da, dena bizi honetan dago asmatua. Osea, hori kopiatu dezakete. Badira test modukoak, ez? Ez banago oker. Bai, test modukoak, eta test modukoak adibidez direzera, suitzaietako, baina kaboetako ja aparte da teksto bat egin beharra, baina hori ere itzuliteke. Nahi izan ez, gero kaso praktiko bat esaten dana, ez dakit aktuazio real batena, eta hor jarri behar dute zer egingo luketen. Orduan, itzultzaile eta Nafarroko gobernuan badaude itzultzaileak, nahi dut esan. Eta zergatik ez du adibidez Euskara Bideak esku hartzen? Ez duzute erantzunik jasotzen, edo erantzuna bada ezetza? Ezetza ez dut uste, osea, ezetza azkenean realitatea da, ezetza dela, ez? Azkenean ez digut ez erantzuten, baina alde batetik, interes politikoa agian egongo da, baina baita ere suhiltzaile o zuzendaritzatik alperkeri punto bat. Eskatu ezkero Euskara Bideari edo beste itzultzaile taldeari Nafarroako gobernukoari, egingo zioten, arazoik gabe. Orduan, ez dakit, bi arrazoi hori ikusitugu. Gainera, Euskal Autonomia Erkidegoan aipatu ezun bezala, aukera dago ez, edo gaztelaniaz edo euskaraz egiteko. Bai, normalean egiten dute orrialdi berean, bi zutabe jarri, erdian erantzunak, nola izaten diren zea test modukoak, irakurri ezakezu bietan. Osea, ez da ere eskatu behar euskerazkoa, erderazkoa. Osea, errezagoa binikan, bai. Eta hemen egongo litzateke pertsonak hori euskarazko aukera hartuko luketenak? Realitatea gaur egun suitzailetan, ja suitzaile garen, osea, kopuru oso handi bat dela euskalduna. Ez bakarri zonalde euskaldunean, baizik eta Tuteran, Lodosan, zenbait tokietan, gero eta gehiago sartzen ari den jende euskalduna da. Osea, 10-etatik botazazu igual 7, deizugarri. Ni nagoen parkean, Oronoz Mugairen, askotan 4-5 gaude turnoan, dana euskaldunak, eta nabarmena da, azkeneko 15-10 urtetan sartu zen jendetikan, asko euskalduna gara. Beraz, eskaria legoke. Bai, eta berez, eskaera hau dator batez ere, suitzaile pare batetik zera urtetan egondu direnak Gipuzkoan lanean, biak Naparra dira, baina azkenean atera zuten hemen zera, plaza, eta konturatu ziren, eta hau zergatik ez dugu eskatzen, osea, gure eskubidea da, eta hala egin dugu. Eta erantzunik ez. Erantzunik ez, hori izan da, ez da ezetza, ez da baietza. Eta zer eginen duzue bihar Kordobilan?
elkarretaratze hori, eta, bueno, banatuko ditugu igual pixkoat informazioa, eta, suitzaien artean batez ere, pixkoat zabaltzen dan eskaera hau edo, bai, eskaera o aldarrikatze hau. Badago ere beste arazo bat dela lekualdatze lehiaketatan ez dela euskara baloratzen, ez? Bai, hori administrazio osoan da, ez? Osea, Nafarroko administrazioan, bai, uste dut joan zen legislaturaren hasieran zera izan zen aldaketa hori, funzion publikan ez dakit non izan duzen. Bueno, kontua da azkenean, Oronozetik adibidez etortzeko edo Logosatik etortzeko Iruñera, zonalde mixta dana, ez dute baloratzen euskara, baloratzen dute frantses alemana dana. Orduan, ez da egit, hau nolabait nire ikuspuntu personala da, bueno, personalan ez da egit, baina, bai, personalan nahiko arrunta, hau da, gure eskubidea izango ala, zera, leku aldatze horiek eskatzeko, baina batez ere, da biztanlea Iruñerriko jendea, da pasa bat, gero da euskaldun gehiago daudela, eta ez dut eskubiderik, hartatuta sentitzeko suitzaile talde horien gandik, zera, euskeraz, ez? Bai, eta betiko aitzakia, bai, nik nahi hagut profesional hon bat, nahiz eta euskalduna ez izan, eta zepasten da, dana profesionalea gara, ez, azkenean. Bai, euskalduna dena eta bai, euskalduna ez dena, baina euskalduna baldin bazera, pues euskaldun horren dago, bai. Gainera, orain badago pil-pilean, ez, kongresuan onartu dela euskara ofiziala izatea, eta zuek aipatu duzue kongresuan bai, suhiltzaileetan zergatik ez? Bai, azkenean fokoa jartzen da Bruselasen, kongresuan, eta, hori, suitzailetan ez, baina ez da tuteran, ez da lizarran, ez bakarri suitzailetan, osea, gurea da kasoa, hau orokorra da, bai, horgatik, bai, jarri dugu, bai. Zer eginen duzue lab sindikatutik, momentu honetan? Lab sindikatu, bueno, behintzat suitzailetan jarraituko dugu, edo zein konbokatoria teatzen denean hau eskatzen, gehiago igual ari gara pensatzen ere gure arteko barruko elkarrizketa guztiak eta baita Nafarro, SOS Nafarrorekin, zenbait gauzekin, jartzea benetan elebidunez, ez bakarri gure kamisetetan o kamionetan bombero suitzaileak, zerbait errealagoa izatea, ikusita gainera zenbat euskaldun dauden, zera zerbitzuan. Bai esaten dute, ni ez naiz egon Kordobilan lanean, baina esaten dute baita ere, Iruñan, bai zera Iruñeko parkean eta bai Kordobiako parkean, izugarria dela, osea, erdia baino gehiago euskalduna dela. Eta espero duzuen Nafarroko gobernuaren erantzuna? Edo ez? Espero dezagon baiet, ez? Kapaza baldin badia kongresueraino eramate euskera, suitzailetan bertan zergatik ez? Eta nork gonbidatzen duzu biharko elkarretaratzea, horrela amaitzeko? Nork? Lab sindikatuak azkenean sinatzen du, baina bai, edozein euskalduna, suitzaile euskalduna ez, eta espero dut agertzea. Bai. Oso ongi, Mintxo, plazer bat izan da, eta, euskarari balorea emateko edozein gauza egin dezagun, ez? Espero dezagun gutxinaka aurrera pausoak egitea, eta zuek bezalako elkarretaratzeak eta holan bultzatzea. Bale, eskerrik asko zuei, arreta egiteatik eta kasu egiteatik. Mi esker, Mintxo. Zuri, bale, agur. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik udaletxeko fatxada hainbat koloretan argiztatuko da aste honetan. 3 ospakizun ikusgarriago egiteko. Meningitisaren aurkako munduko eguna, garun paralisiaren munduko eguna eta dislexiaren aldeko kanpaina. Fatxada berdez argiztatuko da ostegun honetan, urdinez eta laranjaz ostiralean eta turkesa kolorez igandean.
Meningitisaren aurkako munduko eguna ospatuko da ostegun honetan. Meningitisaren aurkako Espainiako elkartearen ekimenez. Fatxada berdeak gaixotasun horri, haren sintomei eta prebentzio neurrei buruzko kontzientzia sortzen laguntzen du. Meningitisa gaixotasun infekziosoa da eta bizkarrezur muinari eta garuneko mintzei eragiten die. Meningeetan eragiten duen haunturak, lesio larriak eta desgaitasuna eragin ditzake. Txertaketa da meningitis bakteriano mota batzuen aurka babesteko modurik eraginkorrena. Bestetik, hitzen mintegia izenburua duten doako hiru tailerrek, topagune bat bultzatzen dute euskarazko egile berrien sorkuntza literarioa sustatzeko. Hiru tailerrak independenteak dira eta izen emateak 010 telefonoan egingo dira ostiral honetatik aurrera. Ostiral honetan irekiko du Iruñeko udalak hitzen mintegia izenpean bildutako 3 literatur tailerretan izena emateko epea. Proposamenaren helburua da 16 urtetik gorako idazleek esperientziak trukatzeko eta euskarazko literatur sorkuntza bultzatzeko topagune bat bultzatzea. Tailerrak urriaren 28an larunbatean eta azaroren 11an eta 25an larunbatean ere egiten dira. Cibibox Kondestable zentroan, goizeko 10:00 ordu batak terditara. 3 saioak doakoak, independienteak dira, bakoitzak 15 plaza eskaintzen ditu eta interesa duten pertsonek 1, 2 edo 3 eman dezakete izena. Lantzen diren gaiak honako hauek dira. Literatura testuak lantzeko baliabideak, irakurketatik abiatuta idaztea eta poesia eta sormena lantzea. 3 profesionalen eskutik, Nerea Loyola, Patxi Zubizarreta eta Aritz Gorrotxategi. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, Irangoan Inigo Oreiarekin gaude, Andramari ikastolako zuzendariarekin. Igande honetan, urriak 8, 2023ko Nafarro Oineza ospatuko da, Etxarri Aranazen. Hainbeste espero zenuten eguna iristear dago, ez? Bai, ja, bertan gaude, luze egin zaigu, urte eta erdi daramagu lanean, baina ja hemen daukagu eta hemen ja ez daukagu iesbiderik. Orduan, Eta zer moduz orduritasuna? Ongi, neurrikoa, egia da, azken egunetan igotzen ari da, baina ere ilusio eta gogo izugarria, baina ez nire aldetik, ikusten da, somatzen da familia guztiak, ikasleak, ikastolako lagun guztiak, herria bera oso implikatuta, oso ongi. Eta dena prest daukazue ja edo falta da zerbait lotzeko oraindik? Bueno, pues ari gara, ez, dena lotuta dago, baina beti sortzen dira azkenean da milaka pertsonendako festa bat, orduan beti sortzen dira azken momentuko ezustekoak, baina dena doa primeran, plangintzaren gainean, baita, patxadaz ere, orduan oso ongi. Gainera, eguraldiak bat egingo du, ez, egunarekin? Hala, sekulako eguzkia enkargatu dugu. 30 gradu, agian gehiegi. Bai, ez, edari freskoa izaten dugu, txosnetan, orduan lasai. Eta, itzalen bat ere bai, eta lasai. Ongi, gustora ibiliko gara, igandean. Egun handia igandea bada ere, jarduerak larun batean, ez, hartziko dira? Bai, gero eta azken bolanetan gero eta jende gehiago mugitzen da autokarabanatan, azken urtetan gure autokarabana inguru edo biltzen dira, eta orduan ja hasten da programa egiten larun bat eta igandekoa. Larun batekoa egia da programa xumea da, familia girokoa, ez da parranda girokoa, egunean zehar, artisauak, hor paiazoren bat, eta musika pixka bat, eta hola, baina lasaia ez. Eta gero ja egun potentea igandean. Bai. Eta igandea 3 gunetan, ez, banatu duzue? Bai, ibilbidea Etxarri Arranazin herria inguratuko du, 3 gune egonen dira, lehenengo gunea izanen da hemen, orain gauden tokian, ikastolan, eraikin berria, bigarren gunea Borda jatetxearen ondoan, Arluzepe deitzen da, eta 3. Batzeta edo gehiago gazte giroa izanen duena, eta tren geltokitik hurbilen eta autobus geltokitik ere nahiko gertu. Lehenengo gunea Utzubarrez deitzen da? Bai, hori da ikastola dagoen tokia, bai. Eta aurren hiria izanen da edo?
Haurrentzako gehien hori da, bat. bai, hau da pixka bat hemen ere kontzertuak eta lagunen da, baina hor hemen egonen da batez ere aur programazio gehiena edo zati garrantzitsuena hemen egonen da. Ez bakarra, baina gehiena hemen egonen da. Orduan hemen hainbat abeslek ekartzen dituzten historiak, eta gero hirien aurren hiria da material berziklatu ez egindako jostailuak, gu sortutakoa, eta udan zehar ibili da sakanako herri txikietan, pixka bat izan da gure ekarpena herriko festetara. Gainera, irekiera ekitaldia hori izanen da ere, ez? Hori da, irekiera ekitaldia Nafarroinezean bi momentu izaten du. Hain zuzen ere irekiera dena, eta hori hemen izanen da, gero egiten da ibilaldiaren zati bat, eta gero Iagoizaren herrialdean omenaldia egiten da, eta hori herriko kulturetxean izanen da. Eta kontzertuen harira ze kontzertu egonen dira? Pues hor, ni egia esan ez dut, azkenean da informazio pila, baina, badakit Nafarroa 1512, Triki Teens, Triki Dance, Joseba Tapiak ere joko du, dela gure kantaren egilea, Ozategi, Depotes, eskaintza oso zabala, talde pila bat, eta denbora osoan egonen da bata bestearen atzetik, eta gainera hori 3 gune izanik 3 egonen dira denbora osoan lanian, ikuskizunak ematen. Zer egonen da gune bakoitzean gutxi gora bera? Bai, hain buruz ez dakit, baina hor bai esan dizazuket, hor pixka bat esan dugun bezala, lehenengo gune izanen dela, igual pixka bat lasaiena eta baina gero beste bigunetan ere kontzertu desiente egonen da. Horre gure webgunean, Nafarroainezeko webgunean hor dago egitaragua, eta gero aurten egin dugu aplikazio bat, oinez23.coyote.es, eta bertan jarraitu ahalko da telefonoaren bitartez, eguneko programazioa momentuz momentu non dagoen, eta aplikazio honek ere balioko du etxarri erabiltzeko, non aparkatu, zein den biderek egokiena, eta bar, ez? Eta, hor ere, gune bakoitzan hori egonen da, baina gero ere erronka da gaztei begira egindako proba lehiaketa bat, azkenean 140 gazte inguru edo 250 gazte inguru bilduko dira talde ezberdinetan, eta El Conquistadorreko proben modukoak edo eginen dituzte, eta horiek ibiltzen dira modu ibiltarian. Orduan, gune guztietatik ibiliko dira, eta jende asko eramanen dute. Aurten lagunduta Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikasleekin, beraiek musika jarriko dute, orduan iparretagoa batuko dugu. Eta ze froga ezberdin egonen dira hor erronkan? Bai, horre aurten nahiko proba ikusgarriak prestatu dituzte, baten bat hori ibai ertzean, hemen tipikoa da maiatzean, jartzen da maiatza aditzen da, enbor bat zutitu behar dute, orduan hor ikaslek pixkat egin beharko dute, hori, hartu enborra, zutitu eta mantendu beharko da, talde probak dira, parte hartzaileak, eta ere pentsatu da, ez bakarrik parte hartuko duten gaztendako divertigarriak, baizik eta ere ikuslearentzat oso politak izanen dira, oso erakargarriak. Festaren ardatzetako bat ere ingurumenarekiko eta iraunkortasunarekiko konpromisoa, ez, izanen da? Bai, Nafarroainez festak bilakaera hori izaten ari da, ez? Orduan, saiatzen gara gero eta festa jasangarriagoa egiten, ez? Orduan, aurten ur iturriak egonen dira bidean, eskatu da, atzo prentsa horrekoan eskatu genuen jende aldenean plastikozko dalontzia ekartzea, bestela hemen ere egonen da, eta plastikozko basoa erosten duzu eta diru hori inbertituko da oinez basoan. Oinez basoa da, urtero egiten den proiektu bat, baina aurten gure kasuan Arbizuko udalarekin, aurreko astean sinatu genuen hitzarmen bat, 2009an sortutako oinez basoan berrituko dugu, zainduko dugu, eta gazti behatokia bihurtuko dugu. Orduan, sortuko dira txabola batzuk, gazti ikusteko, gazti pila bat daude, inguru horretan, putreak, miruak, espezie desberdin asko, eta aurten bultzada emanen diogu horri. Eta gainera hori, gero egonen da, irekita, edozein pertsona, sakanakoa zein kanpokoa izan, bisita egiteko eta gozatzeko gure paisaiaz. Ze beste helburu finkatu duzue? Imaginatzen dut euskararekin bat egiten dituenak bai, ez?
Bai, urte hasieran edo finkatu genituenak, batetik gu arnasgunetan gaude, Euskararen arnasgunean, hemen Euskara bizia da, egunero erabiltzen dugu, gure ikasle gehienen ama hizkuntza da, eta aurten gu Andra Mari ikastolak horren sustatzaile izan zuen. Kezka dago, arnasguneetan pixkat Euskararen erabilera moteltzen ari dela, abisuak ematen ari dira, UEMatik, hemen komunitatetik, eta horren sustatzaileak izan nahi dugu. Gero bestetik, aldarrikatu nahi dugu ikastolen hezkuntza eredu herrikoia, bokazio publikoa duena, denontzat irekita, auzolanean oinarrituta, kooperatiboa, eta anitza, eta aniztasunari ere, toki berezi egin diogu. Batzorde bat izan dugu urte osoan zehar aniztasuna landu duena, egin diren jarduera guztietan zaindu da denontzako egokiak izan daitezen, edo zein zailtasuna duzularik. Nafarroa Oinez eguna ere hori dauka helburu, esatea festa eroso denontzat, eta gainera ere egun horretan aldarrikatu nahi dugu gure ikastolan ikasle guztientzako dagoela tokia, eta horretarako baliabidea berdirela, ez? Eta askotan aniztasunari aurre egiteko baliabide gutxi dago. Eta azkenik, euskara eta euskal kulturaren transmisioa, ez? Belaunaldi, gure ikastolaia da, 3. belaunaldia datorrena, justo sortzaile bat, ikastolako sortzailetako bat elkarrizketatzen ari ziren ondoko gelan, bere semea ikaslea izan zen, orain da aita, eta bere alaba hor zegoen ere bai elkarrizketan, ez? Hori egia helburuak, eta gero ekonomikoa hori ez dut aipatu, baina DBH-ko eraikina oso zaharkitua dago, 2060ko hamarkadakoa da, eta bilduko dugun dirua eraikin hori berritzeko erabiliko dugu. Arazo asko ditu irisgarritasun aldetik, igogailurik ez, eta bar, eta jasangarritasunaren ikuspegitik isolamendu oso txarra, eta egin behar dugu zerbait ekologikoago eta egokiagoa. Eta norbait ezin bada egun horretan etxarrin egon, lagundu izan ez gero, dohaintzak egiteko bidezberdinak daude, ez? Hori da, gure webgunean badago nola lagundu, ez? Guretzat atzo zen genuen laguntzarik onena da hemen egotea, gurekin ospatzea, egun hori ere erabiliko dugu euskararen ofizialtasuna aldarrikatzeko Nafarroa osoan, baina ezin bada etorri, aukera dauka laboral kutxa bai, eta Nafarroako rural kutxan badaude kontuak, eta gero ere bizumen bidez ere ekarpenak egin daitezke, eta informazio hori webgunean dago. Eta ze bide edo ze modu daude etxarri Aranazera iristeko? Hor, lehen aipatu dugun bezala, jende asko etortzen da bezperatik edo ostiraletik autokarabanaz, orduan aparkaleku handi bat prestatu da eta herritik oso gertu dagoena eta ibilbidearen ondoan dagoena pertsona hauentzat. Renfek bere zerbitzua indartuko du eta bai Iruñetik zein Gasteiztik tren desente egonen dira, aurretik erosi behar dira txartelak, eta hori ere bai, horren inguruko, ordutegien inguruan, inguruko eta non erosi taula, informazioa Nafarroa Oinezeko webgunean dago. Autobusen aparkalekua ibilbidetik ere oso gertu egonen da, orduan dagoeneko antolatuta daudenak etxarritik helduko dira eta sarrera oso eroso izanen dute, eta autoendako ere aparkaleku oso handiak eta nahiko gertu prestatu dira. Helipuerto oraindik ez du. Nola biziko duzu? Barkatu? Helikopterorik ez. Helikopteroa izanen dugu bat, badazpada, zerbait gertatzen bada, baina oraindik ezin da heldu. Jendea gola. Nola biziko duzuzuk eguna? Imaginatzen dut, irekiera ekitaldian egonen zalera, eta egun osoan zehar egonen zara atento talanean, edo erlaxatuko zara eta disfrutatuko duzure? Horre, gu hasiko gara oso goiz, komunikabide askok nahi izaten dute, goizean goiz, elkarrizketaren bat, orduan, guri dagokigu atenditzea. Esan duzu bezala, 9:00 edo hasiko gara protokolo jarduerekin, orduan lehenengo gonbidatuen harrera, eta 10:00 ja irekiera ekitaldia, ezta. Goizean zehar ibiliko gara omenaldian, eta bar. Gero eguerdian, tokatuko zaigu, erronka lehiaketaren sari banaketa egitea,
Eta hor ere bai eguerdian komunikabideak atendituko ditugu, ze hor ere lehenengo valorazioa egiten da, ez? Eta gero ja arratsalde partean arduradun guztiak, batzorde guztietako arduradunak eta koordinazioa eta bar egonen gara egoitza nagusian, ikastolan, edozein gauza gertatzen dela, erantzun ahal izateko era egokian, eta zaintzen dena behar den bezala aurrera egiten duela, eta programa betetzen dela, eta ez dagoela inongo arazorik, ez? Eta hori ere horretarako deia egin nahi dugu, ez? Nahi dugu festa segurua, eraso sexistari gabe, errespetuzkoa, euskaraz, denontzako tokia izanen duena, eta hori denon artean eginen dugu. Esaten duen, igandean emango duzuela testigantzaren pasaketa hori, ez? Pasako duzuela. Hori da, oraindik publiko ez da, baina bai, ja hurrengo ikastola prest dago, helduen urteko Nafarroainezeko prestaketetan hasi dira, ere beraiek, gogo handiz ari dira, eta ja, egia da igandean Andra Mari ikastolak izanen duela protagonismo, baina ja lekukoa pasako digu, pena emanen digu, hor gure artean egon da, sarreran, ikastolako sarreran, eta, lekuko horrek ardura eta ilusioak hartzen du. Baina, gu egia esanez, pena emanen digu pasatzea hurrengoa, eta espero dugu beraiek ere ilusioz eta, ongi joango zaiela eginen duten bidea, bai? Eta nola daude horko herritarrak eta Andra Mari ikastolako ikasleak momentu honetan? Oso ilusionatuta, eta, ikasleak alde batetik, egun hauetan, hemen pasatzen ari zarete komunikabide desberdinak, bisitak, Euskaltzaindiaren bisita izan genuen, orain dela aste pare bat, eta, somatzen dute beraien gurasoak daude buru belarri lanean, arratsaldez, goizez, eta gero ingurua somatzen dugu ere bai ilusio berezia duela, egia da, bai udalen aldetik, Etxarriko udalaren aldetik, Arbizuko udalaren aldetik oinez basoarekin, eta herritar guztiek oso jarrera abegikorra izaten ari dira, laguntzeko prestutasun osoa, mundu guztia eskaintzen dizu alde duen enean, zertan lagundu alduen, eta bar, eta ilusio handiz somatzen dugu gure ingurunea. Gu hor, Xaloa Telebista hor egonen da igandean, lanean eta disfrutatzen, eta euskaraz egiten, eta Inigo plazer bat izan da, eta ikusiko gara igandean, ez? Bai, ni, bukatu aurretik, Xaloa Telebistari eskertzea urte osoan zehar, eman diguzuen aukera, gure jarduerako komentatzeko, eta bar, plazer bat izan da, nahi gauzu ere, balantzea eginen dugu helduen astean, eta gero ere gonbidatzea ikusle guztiak Etxarrira etortzera, esan dugun bezala eguraldi bikaina egonen da, eta hori bilakatu nahi dugu ere aldarrikapen festa Nafarroa osoan bai, gure kantak dioen bezala, euskara ofiziala izan behar dela, eta toki guztietan aukera egon behar dela euskaraz ikasteko Lezkairun, Lerinen edo Sakanan, ez? Eta guztiok ikastera orain abestia, ez? Guztiok ikastera orain... Bai. Hor gainera, kostatzen da pixka bat, ez? Herri asko aipatzen ditu, non bai, non ez, non posible den euskaraz aritzea lasai, baina bai, hor gonbidatzen zaituzteko. Kanta aditzera, oso polita da, Ame Txartzaiusek egindako letra eta Tapiak egindako musika, eta dantzagarria da oso. Ez dizut galdetu, Tapiak abestuko du hor zuzenean abestia? Bai, nik uste baietz, egin duten, bere taldearekin etorriko da, eta bai, hori jardueretako kontrolatuko dute, baina bai, pentsatzen du, baietz, horre izanen dugu aukera, hor bere kanta aditzeko. Oso ongi, disfrutatu azken egun hauetan, eta, igandean atope, eta egonen gara, Inigo, mila esker. Eskerrik asko, eta ongi etorri hausti igandean. Aio. Aio. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara.